La chanson de Roland poema epikoak, horreagan 768. Urtean gertaturikoa deskribatzen du. Eta haren arabera, Karlomagnoren gudarostearen atzealdeak, gorriak eta bi ikusi zituen 400.000 musulmanen esku. Baina benetako historia oso bestelakoa izan zen. 400.000 musulman odoltsu hoiek, euskaldun batzu baino ez ziren izan, milaka gutxi batzuk. Etsai indartsu eta ugariago baten aurrean galtzeak beti lotsa gutxiago ematen baitu. Turolok La Chanson de Rolanden ziria sartu nahi izan zigun, baina egia borobila da euskera karabieratik hitz mordoa jaso duela. Aliketa. Algebra. Alfombra. Al hasiera duten hitz gehienak arabieratik datoz, baina baita beste batzuk ere. Albistegian diotenez, alkateak azokan albaitariari kotoizko alkandora erosi dio. Esaldi horretan arabierazko zenbat mailegu daude? 4? Gehiago? Gutxiago? 6 daude guztira. Albistegia, alkatea, azoka, albaitaria, kotoi eta alkandora. Baina arabieraren eta musulmanen eragina ez da hitzetara mugatzen. Antzuolako mairua, Turkak pastoraletan, Izabako armarrian ageri den errege mairuaren burua, nahi adina adibide topa ditzakegu. Egia baita urteetan zehar gaiztuaren papera bete dutela gainditu beharreko etsaiarena. Bai hemen eta baita beste leku askotan ere. Eta nondik datoz musulmanekiko jarrera hauek, Xabier? Ba, ez dira kasualidade hutsa izango, seguru aski, ze suerte txarra izan dute behintzat. Ba, orain dela 4 mende, errege katolikoek Espainiatik bota indar zituzten. Gero, Frankok ere, ba, bere guardian, haietako batzu behintzat ekarri zituen. Eta gero, gaur egun berriz, ba, komunikabideetan, aski da telebista pixka bat ikustea, konturatzeko, ba, ez dakit, musulman dian guztik, o itxura hori daukaten guztik, ba, talibanak eta alkaedakoak dira. Beraz, ba, gure jarrera hoien kontrakoa behar du, nahi eta ez. Elkar ezagutza izan aldaiteke jarrera hauek gainditzeko antidotoa? Ez dakit antidotorik izango den, baina ezinbestekoa eta ezinbesteko baldintza behintzat bada. Ez baldin badugu elkar ezagutzen, ez da ezer egiterik. Orduan, elkar ezagutzea behar du gurea haienganako eta haiena gureganako. Zenbat eta elkar hobeto ezagutu, hobeto moldatuko gara. Zuk urrats hori eman duzu. Arabiera ere ikasi duzu. Zerk harritu zaitu gehien arabieratik eta arabiar kulturatik? Ba, arabieratik beretik, ba, hasieran unibertsitatean hasi nintzenean ikasten, ba, zen eskuinetik ezkerrera idazten dela, guk ez bezala. Eta gero, ba, aditzean, ba, dituztela forma batzuetan emakumezkoa eta gizonezkoarena bereizteko modu batzuk. Gureak euskarak bezala. Eta horrek ba harritu ninduen, eta gero orain gaur egun gehien harritzen nauena da ba erlijioak herrialde hoietan edo duen indar izugarria eta berezia. Itzultzailea zara eta kultura hauetara euskeratik eta euskeraz hurbiltzeko aukera ere eskaini diguzu, Bai, orain dela bizpairu urte Arantzazurroio itzultzailearekin hasi nintzen hango liburu pare bat ona ekartzeko asmoarekin eta ekarri genuen Ogi Hutsa, Mohamed Shukrirena, Marokoko idazle bat, eta orain berriki Ala-ala Suaniren Jakobian eraikina, idazle egiptoar batena. Eta orduan, nik uste dut esate baterako, hori, Jakobian eraikina irakurtzea, Egiptoko egoera ezagutzeko asko zobea dala Nilon bera 7 viaje egitea baino. Ba, aholkua jasota geratzen da, Xabier. Ez da, ezker asko.